Debatik, Nafarroara, entzierroen inguruan hitz egiteko. Iruñeko udalak segurtasuna handitu nahi du Sanferminetan ez beharrak ekiditeko ordenantza berria prestatzen dabiltza eta isunak ere aurreikusten dira jarrera desegokiak salatzeko. Irudietan ikusten dugun entzierroaren bukaeran gertatutakoak berpiztu zuen iaz segurtasunaren inguruko eztabaida. Ate honen atzean oso metro gutxira Zezen plazaren hasieran gertatu zen jende pilaketa. Egoera oso larria izan zen, baina zorionez zaurituak besterik ez ziren egon. Hala ere, orduan erabaki zen entzierroaren segurtasuna bermatzeko erabakiak edo neurriak hartu behar zirela eta entzierroaren mailak lehenengoak ja hartu ditu. Hainbat gauza proposatu dira, guztiak pixkat segurtasun puntu bat gehiago emateko entzierroari. Bai, gehien bat horri begira dira, ez? Hemen ditugune 5 puntu hauetatik bat kenduta informazioarena, besteak dira segurtasunaren aldeko puntuak edo proposamenak. Proposatu dira isunak eta alako zigorrak, ez da? Gauzak gaizki egiten ditu nantzako. Bai, udal ordenantza bat eginez gero, hor araudia dago eta araudia dagoenean udalako egiten du isunen bidez. Nola ikusten duzu, orain isun gehiago egotea? Ez dakit nola ikusten duzun isunen kontua? Positiboa iruditzen zait, zeren arriskua handia da eta positiboa ikusten dugu. Irtenbide bat izan daitekela uste duzu? Bai. Ez dira bilatzen beste irtenbide batzuk, irarun beti ari gara isunen kontuekin, ez? Horren ezakit bagarrik, horretan oinarritzea, nik ez nago atoz, ez? Kontu izango zen gehiago igual, ez entzierroa bezik, eta igual neurriak hartzea Sanferminen inguruan, ez? Azkenean Iruñako udaletxeak eta baita Nafarroko gobernuak saltzen ditu Sanferminak edozen gauza egiteko aukera dagoen jai bat bezala, eta arun, Eta hori ere entzierroa pasatzen da. Entzierroan badu bere ondorioa ere bai, ez? Zure ustez, osasuntxu entzierroa dago? Ez dago osasuntxu. Nire ustez ez, nik oso romantiko naiz horretan eta ikusten dut ez dago osasuntxu. Zer daukaso beren adibidez? Jendea eta batez jendea eta gero portaera batzuk edo bai. Eta laster egiteko moduak ere aldatu dira, masifikazio horrekin etorri dena zuzen ere nik uste dut hori izan dela. Jendea ez zen ondoan, gainean batzutan ukitzen, adarretatik, bizkarretik, ozen bat jende zinguraturik. Daiteke, alako zerbait? Zale ikusten du, nire partetik oso zale ikusten du, baina, Korrikalari izan zea, badakizu pixkat zer dagoen ez, eta horregatik, ez? Pixkat zaila ikusten da alako zerbait. Bai, zaila ikusten da, nik uste berez etorriko dela, hala ere, neurri txiki batzuk hartzen aldira, eta horrekin saiatzen gara, ja hobetzen dugun gure entzierroa, baina, zaila da. Lasterketa ikusgarria bezain arriskutsua da, entzierroa horregatik Iruñan saiatzen ari direna da, kale hauetatik korrika egiten duten korrikalariek geroz eta arrisku gutxiago izan ditzatela orain ikusi beharko dugu hurrengo Sanferminetan, ea hartutako erabakiek emaitzak ematzen dituzten, ala ez Iruñatik Aitor Perez, Euskal Herria zuzenean.